Grabatzen ari garen unean goizeko 12:20 gutxi diren honetan, gaur hasiko den binakako B serie txapelketako jardunaldiaren, 11. jardunaldiaren pronostikoa egingo dugu, lehenik eta behin errepasa ezagune sailkapena eta partidaz partida goazen enean, bikoteek irabazteko, alagaltzeko izango duten eraginaren inguruan arituko gara lehenik eta behin. Gaur Hendaian jokatuko dute Egigurenek eta Eskuzak, Zubizarreta eta Ugartemendiaren aurka. Egiguren eta Eskuza lehen postuan dira 8 garaipenekin, beraz lidertzan bakarrik daude. Aldiz Zubizarreta eta Ugartemendia 4. postuan daude 5 punturekin, eta gaurko norgehiagoka irabazita playoffak erabat ziurtatuak izango lituzke bikote gipuzkoarrak. Norgehiagoka horri dagokionez, Egiguren eta Eskuza irtengo dira favorito, batez ere gogoratuko dugu norgehiagoka hau urretxun jokatu zutela lehen itzulian, eta egia esan bi atzelarientzat Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekua oso deserosoa izan daiteke, lur bizikoa baita, oraindik ere esperientzia gutxi duten atzelariak baitira, eta ikusi beharko da nola moldatzen diren, eta gaurkoan batez ere aurrelariek tantoak amaitzea eta euren abiadura inoiz baino gehiago ematea ezin bestekoa izango dute, bai Egigurenek eta bai Zubizarretak. Kasu honetan, norgehiagokari dagokionez, Egiguren eta Eskuza irtengo dira favorito, baina nahiko parean ikusten da Zubizarreta eta Ugartemendia ere azken jardunaldietan izan zuten txakalaldi handi xamar bat eta krisi handi xamar bat, baina orain pixkanaka beren onera itzultzen ari dira, eta hala eta guztiz ere, gaurkoan Egiguren eta Eskuza favorito irtengo dira. Bihar Labriten, Larrazabalek eta Salaberrik jokatuko dute, Eskirozeko goratuko dugu lehen mailan jokatuko duela, beraz Salaberri bigarrena sartu dute, De La Fuente eta Bikuñaren aurka. De La Fuentek eta Bikuñak lehengoan norgehiagoka bikaina jokatu zuten, kasu honetan ez dut gogoan orain noren aurka jokatu zuten, baina oso ongi jokatu zuten, Egigurenek eta, De La Fuentek eta Bikuñak, eta Larrazabal eta Salaberri favorito irtengo dira, norgehiagoka honetan, goratuko dugu Larrazabal eta Eskiroz bikote titularra 3. postuan dela 7 punturekin, jada playoffak ziurtatuak dituzte, eta aldiz De La Fuente eta Bikuña 5. postuan, oraindik ere matematikoki sailkatu gabe, baina irabazi ezkero ia sailkatuak leudeke playoffetarako. Eta norgehiagokaren gakoa argi eta garbi atzeko kuadroetan egongo da. Bikuñak lehengoan sekulako norgehiagoka jokatu baitzuen, asko eman zion pilotari, baina aurrean Salaberri bigarrena izango du, aurrean pilota hartzen duenean ere bizitasun handiarekin jokatzen duen pilotaria, horrez gain defentsa handia duena, eta aurrean Larrazabalek De La Fuenteri min egin liezaioke, batez ere abiaduraren bitartez, baina ikusiko duguea zer gertatzen den, baina Larrazabal eta Salaberri favorito kasu honetan. Bilbon, Alberdik eta Morga Etxebarriak Esposito eta Gaskueren aurka jokatuko dute. Morga Etxebarria kantxetara itzuliko da, eta hemen Esposito eta Gaskue irtengo dira favorito. Alberdik eta Morga Etxebarriak ia ezinezkoa dute, sailkatzea, ia ezinezkoa, geratzen diren 4 partidak irabazi beharra dauzkate, 11, 12, 13 eta 14. jardunaldiak derrigor irabazi beharrak dauzkate, baina oso aukera gutxirekin daude, norgehiagoka horiek irabazita ere tantoa berasari begiratu beharko geniokelako, eta horiek nahiko aurka dituzte Alberdik eta Morga Etxebarriak. Hemen Esposito eta Gaskue irtengo dira favorito, Gaskue gatzean dominatu egin beharko luke Morga Etxebarria, oraindik ere partiden erritmora pixkanaka itzuli beharko du Amorebi eta Etxanoko atzelariak, demora asko baitarama kantxatik kanpo, eta ikusiko du nola moldatzen diren. Eta jardunaldia amaitzeko igandean Tolosan, Agirrek eta Iztuetak Dario eta Arbizuren aurka jokatuko dute, esan Iker Salaberria bizitzen ari den unea, kirolari batentzat egon daiteken unerik okerrena da, lesioak bata bestearen atzetik berreskuratu zen, 3 partida
jokatu ditu jarraia, baina berriz ere lehengoan esan zuen leku berdinean mina zuela eta ez du jokatuko jardunaldi honetan, haren ordez Dariok jokatuko du, eta hemen norgehiagoka irekia da izan ere, Dariok eta Arbizuk irabazten badute, hortxe sartuko lirake bete-betean borrokan playoffetarako, hasieran ezinezkoa zirudien, oso hasiera kaiskarra eman zioten, bai Aron Arbizuk atzeko kuadroetan eta Salaberriak izan zituen arazoarekin eta bar, baina Aron Arbizu ikusten ari gara gora egiten ari dela, eta igandean Dariorekin Tolosan, erne ibili beharreko norgehiagoka izango da, hala ere, Agirre eta Iztueta favorito irtengo dira, kasu honetan 7 punturekin, bigarren postuan daude, eta irabazi ezkero aukera handiak lituzkete bigarren postu horretan finkatzeko, naiz eta oraindik ere Larrazabal eta Eskiroz indarsu datorren bikotea izanik ere. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.